Sebastian Loeb, 9 aldiz rallyen munduko txapelduna izan dena, eta Pikes Peakeko igoera ospetsuan sekulako marka egin duen izarra Nafarroako zirkuitoan izan da. Gran Turismoen munduko txapelketako azken aurreko proban. Loebek mimoz prestatu zuen lasterketa hau eta denboraldiko emaitza onena atera du. 2 lasterketa jokoan eta biak irabazi ditu, bai sailkatzekoa, baita nagusia ere. Álvaro Parente taldekidearekin irabazi ditu biak. Loebek gustuko du automobilismoa, bai rallyetan, igoerako probetan zein zirkuitoetan, denak ditu gustuko. Rallyetan aritutako 15 urteetan asko gozatu nuen, askotan irabazi nuen, baina aldatu nahi nuen. Rallyetan gidatzea bikaina da, hau desberdina da, asko ikasi beharra dago, eta hemen ere gozatzen dut. Baina Pikes Peakekoa sinestu ezinezkoa izan zen, aukeratzen zaila da. Datorren urtean, turismoen munduko txapelketan Citroenekin parte hartzeko prestatzen ari da. Ondo prestatzen, emaitzei erreparatzen badiegu behintzat.